Azteko, lehenengo bi liburuak, A dieta en la vida real eta El peso por fin mi amigo, dira argaltzeko liburuak, argaltzeko laguntzeko liburuak, eta hirugarrena, La magia de comer bien, ez da hainbeste argaltzeko, baina ondo jateko, jakitzeko zer dan ondo jatia. Ze horren ondorioa askotan izan leike pisu galtzia. Baina askotan pisuan fijatzia bakarrik daka komponente bat, como un poco astuna, ero ez dakizena esan, da fokua aldatzen badou, da jartzen badou ondo jaten, pixkat lasaitu itzen gara. Eta orduan, La magia de comer bien pentsatzen dodala, ja, hirugarren liburua nire kontsultako pazientientzat. Nik bi klasifikazio itzen ditut, pixkat simplifikatzeko gauzak, da gainera importantia dalako, jakitzia. Jaizotzen diran elikagaiak, barazkixak, ero lekaliak, ero frutak, ero arrainak, ero horrek naturatik datozenak dira gure gorpuntzantzat hobiak, ze horrekin gorputzak badaki horrek lantzen. Eta fabrikatzen diranak, gozuak egon leikez, baina hor fabrikatzerakoan ingredientiak ja ez dira berdinak naturak moten dabena morokuak. Da orduan, horrek ingredientioak transformau dira, da orduan gorputzantzak ez dira hainonak. Baina, klaro, han denboran, kaloriekin hasi ginen siglo XVIII, XIX, da hor denboran ez zegoen hainbeste produktu industrializauta. Baina, klaro, kaloriak, baina ez da ezer esati, ez tezko esaten aproposa dan ala ez sartzen duguna. Bakarrik fijatzen gara kalorietan. Da, aparato bat, zu sartzen dozu hor edo zer janari, da, hori erretzen da. Da, horrek ematen dau, el baloren kaloriaz. Baina horrek ez dago esaten gero behin hori janda ze pasatzen da gure barruan. Orduan, asko begio komeni da kalorietan fijatzea baino zer jaten dugun. Aproposa bada, ala ez. Ondo jatia hain erreza da? Bai, bakarrik hori prest hau behar dauzela gauzak. Orduan, erreza bai, ez dozu bihar, ez dakizen denbora, itxeko espirifikazion, ez dakizer, holan konzina de vanguardia. Eta, klaro, osasun aldetik basaoz, ez ja bakarrik bizu aldetik, baina zure osasuna zaintzia nahi badozu, hori denbora gitxiz hori, bila hoin behar da ondo prestatzeko gauzak. Baina bai, denbora pixkat behar dugu hori itxeko orduan. Niretako bixar zer jangot laguntzen dau, ez badakate zer, zerbait egokixa badakate txian, por ejemplo, hor liburuan jartzen dut bosuna eta garbanzoz, egokixa da, errez prestatzen da, daia bixarko baskerixeia badakat prest. Barautartiak itxia komenigarria da? Bai. Bakarrik oin da holan como super de moda, lo del ayuno intermitente. Gozaldu, bazkaldu, tafaldu, datertietan ez jan, ni barau, ni nada, osea, jatorduekin ordena. Jatia, ez jatia, jatia, ez jatia, ez jatia importantia da, bai, gorputza ezin da egon denbora guztia digestinua itxen. Beste lan batzuk dakaz, bai, arnasa hartu behar dugu, bihotza jarraitu behar dugu funtzionatzen, burua, danak daka beran lana. Orduan, danak batera ezin dauin, ezin dago iztitzu itzen danak batera. Orduan, digestinoakin lana itzen badao, igual beste lan batzuk, pixkat iziltzen ditu. Da orduan, digestinoa gelditzen bada, igual gorputzak denpora gehiago daka, ero indar gehiago beste gauza batzuk itxeko. Orduan, ez jatia barau momentuak egotia ona da, bai.